Aurtengo kirolasteko programazioaren berri eman eta herritarrok kirola egitera gonbidatu nahi ditu gaur bereziki. Aurtengo kirolastea herriko txoko gehiagotara zabaldu da, bai herriko kirol azpiegiturak ezagutzeko. Hain zuzen, Intxar frontoian ez ezik, Atxurondoko kulturetxean, plazako estalpe berria eta Ugari auzoko kantxarra izango dira kirol saioak. Bestalde, herriko elkarteak izan ditugu lagun aurten ere kirolasteko ekintzak antolatzeko garaian. Eta elkarte horietako batzuen ordezkariak ditugu prentsaurreko honetara bakoitza bere jardueren berri ematera. Kirolastea, abenduaren 13-tik 16-ra bitartean izango da, eta Ainhoa Larrea gure teknikariak emango dizkizue programazioaren zehaztasunak. Beste urte bat gehiago kirolastea antolatzen dugula, eta Maitek esan duen bezala, eskerrik asko herriko eragile eta elkarte eta kirol elkarte hau posible egiteako. Aurtengoan 14 hasiko gara, ostegunean, eta proiekzio batekin ekingo diogu kirola asteburu honi. Bizibidaiakoak etorriko dira, hauek familia dira, 2 ume azkatenak, eta bizikletaz munduan ibiltzea. Eta oso bidai berezik egiten dituzte. Proiekzio bat egin dute eta proiekzioa bisitatu dituzten irla desberdinen ingurukoa da. Orduan, 7-tik aurrera, Plazida Otaino liburutegiko gela balioan itzean ikusteko aukera izango ditugu. Hurrengo egunean, ostiralean, helduen zuzenduriko gimnasiakin hasiko gara, eta hortarako dakagun den Trini Altin Basberet, Elizpe jubilatu elkarteko ordezkaria, eta berak kontatuko dugu pixka eta ze pentsatu duten goiz hortarako. Bueno, egunon, Trini naiz. Eta, bueno, alaxe da, bai, Elizpe jubilatua elkartetik gimnasia ikastaroa eskaintzen dugu aspaldiko urteotan eta kirol astearen barru gimnasia tailerrak ematen erabaki dugu. Jokin Elkoro gure irakasle laguntz. Egun horretan, adiriko guztiak gimnasia egiten animatu nahirik ditugu. Inoiz ez dela berandu agerian usteko. Eta kirolak egite sasoiari usteko modua bikaina dela erakusteko. Bueno, goizian erdibaren txandetu da, atxalde partian neska gaztiak motibatu nahi ditugu kiroleaz. Eta horretarako, Zizurkilbeko estalpian, Tolosaldeako arran elkartekoak ergometro batzuk karko dituzte, eta bereik nola entrenatzen duten ikusi eta praktikatzeko aukera izango da. Garrantzitsua iruditzen zaigun baita, neska gaztiei nolabait ere kirola orokorrean sustatzeko modua bilatzea, eta hortako atxaldeko 7-tik aurrera mahai inguru bat antolatu dugu Atxurondo kulturetxean. Izenburu bezala jarri diogu neska, gaztea eta kirola egiteko gurinaz zein aukera dazkat Tolosaldean. Gertutik, 11 aukera dazkagu kirolean aitzeko, eta bertan izango ditugu, besteak beste, Aitzi Berri Garbia, Mendi lasterkaria, Maider Mendizabal, pelotan munduko txapelduna izan dena hainbatetan, Arraun kirol elkarteko ordezkariak etorriko zaizkigu, Tolosako voleibol taldeko emakumeak ere izango ditugu, eta baita futbol salako emakumeak, eta nola ez, alterofilako Goreti Amunarri. Hoi guzti ostiralean izango dugu, eta larunbata iristen da urtero bezala 12 orduz kirolean Zizurkilean izenburupean. Goizean hemen Intxar frontoian, Zizurkil goiko eskola kirolekuak, umentzako jokuk eta kirola eta jolasak antolatuko dituzte goizeko 11-tik aurrea, eta gonbidatu adin guztietako umiak, txiki-txikitatik 12 urte bitarte artekoak, ongi etorriak izango dira goizean zehar hor antolatuko duten kirol desberdinak probatzea. Atxaldian berriz, Zizurkilbeko plazako estalpian errokodromo bat montatuko dugu. Eta eguraldiak laguntzen bat du, baita pedalez ibiltzeko tramankulo batzuk plazan zehar jarriko ditugu. Eta animatu, adin guztiko umek, errokodromo batean nola ibiltzen den
ikusi eta praktikatzea. Gaur prosa izango dugu, gaueko 10:00-tatik aurrera umek arituko dira korrika. Esan, azkeneko urteetan gerozta ume gehiago izate ditugula, eta gerozta txikiagoak, lehenko urtean 75-etik gora atera ziela. Eta, aurten ere animatu, adinean arabera antolatuko ditugu taldeak, eta, hau ondo pasatzeko zehozera, ez da kompetitiboa, denak izango dituzte oparik, eta, karrera kontrolatu izaten da azkeneko momentu arte. Eta gero urtero legez, 10:00-tatik aurrera, 7 kilometrotako karrera da, 3 itzuli dira herrian zehar. Eta animatu, guantxe bidatu dugu izen ematiak, eta 70 pertsonek izen eman dute da nahiko. Orduan, handikan hemendik larun batea, izen emateko aukera dago, herrikrosa.eus web horrian eman daiteke izena, eta azkeneko momenturako gusten dutenak, larun batean bertan, Atxurundo kulturetxean izen ematiak jasoko ditugu. Eta azkeneko egunea iritsiz, hemen dazkagu, Ogarretako torneua antolatzen dute urte mordo batean alterofiliako denok danena alterofilia taldeak, eta aurtengoan ere, ikusmira politian antolatuko dute hemen intxarfrontean. Eta horrekin bat isek, kontatuko dugu ze izango. Bueno, bai, egunon. Eta ia urtero bezala, aurten ere alterofiliako torneoa intxaur frontoian organizatuko dugu igandean, goizean, 11:00. Aurten izango da, 25. Eta beste urtetan indegu talde bezala, indegu invitazioz, eta aurten indegu irikia. Irikia ze esan nahi du, kalendarion barrun fetxak ez dira oso onak, batzuk ja gutxita dauke, eta orduan irikia indegu jendeak interesatze zaiona parte hartzea, aukera aukitzea etortzeko ez torneo honetan. Baino jarri genuen epe bat 12 pulsulari bakarrikan, bestela izango litzake gehiegi. Eta osatuta dauzkagu 12 pulsulari horiek, eta gure taldetikan gutxi gora bera izango dira 7 bat, eta gainontzekoa Bizkaitikan, Nafarrotikan eta etorriko dira. Eta, pentsatzen dut ikusmira polita egitea egongo dara. Eta zer musateatzen da. Eta kirolazte bukera emateko, aipatu Ugaren bizilagun elkartia sortu dela Ugaren, eta hauek antolatuta 3 biderrituko saskibaloi torneua antolatuko dutela Ugaren bertan dagoen kantxan. Orduan hauek izango dira 4 pertsonez osatutako taldeak izango dira, abenduan 15 arte izen emateko aukera egongo da, eta Ugaren bizilagun elkarte@gmail.com bidera bidali behar da izen ematea, eta 16 urtetik gorako pertsonentzako da. Eta aipatu, politia izan dela, basariak Ugare osoko komertzianteek eta tabernariek jarriko dituztela. Bai, farik, gosarik edo landaren bat ere bai, auzo oso baten implikazioa baita eskertzekoa da, ez?